Kaixo, Alain Agirre naiz eta gaurkoan ipuin bat kontatuko dizuet. Badauzkat nire zulotxo handu izana eta baso baten erdira eramango gaitu. Hasiburuak martxan jartzen zer pentsa emango dizu eta. Urtero bezala, udazkena iristearekin batera, urtsintxa janaria biltzen hasi zen. Zuhaitzetan gora eta zuhaitzetan bera ibiltzen zen. Eta bildutako guztia bere zulotxoan gordetzen zuen, neguan goserik ez pasatzeko. Igo zen urtsintxa sagarrandu puntara eta sagar bat hartu zuen. Bere zulotxoan gorde zuen, ezkutuan eta esan zuen. Badaukat nire zulotxoan sagar bat. Neguan goserik ez pasatzeko. Jaitsi zen urtsintxa pikondo baten azpira eta lurrera eroritako 2 piku hartu zituen. Bere zulotxoan gorde zituen, ezkutuan eta esan zuen. Badauzkat nire zulotxoan sagar bat eta 2 piku neguan goserik ez pasatzeko. Igo zen urtsintxa intxaurrondo baten adarretara eta 3 intxaur hartu zituen. Bere zulotxoan gorde zituen, ezkutuan eta esan zuen. Badauzkat nire zulotxoan sagar bat, 2 piku eta 3 intxaur, neguan goserik ez pasatzeko. Jaitsi zen urtsintxa haritz baten itzalpera eta urbelartean 4 eskur hartu zituen. Bere zulotxoan gorde zituen, ezkutuan eta esan zuen. Badauzkat nire zulotxoan sagar bat, 2 piku, 3 intxaur eta 4 eskur neguan goserik ez pasatzeko. Igo zen urtsintxa gaztaiondo baten enborrera eta zintzilik zeuden 5 gaztaina hartu zituen. Zulotxoan gorde zituen, ezkutuan eta esan zuen. Badauzkat nire zulotxoan sagar bat, 2 piku, 3 intxaur, 4 eskur eta 5 gaztaina neguan goserik ez pasatzeko. Jaitsi zen urtsintxa pago baten azpira eta goroldio artean 6 perretxiko hartu zituen. Bere zulotxoan gorde zituen, ezkutuan eta esan zuen. Badauzkat nire zulotxoan sagar bat, 2 piku, 3 intxaur, 4 eskur, 5 gaztaina eta 6 perretxiko neguan goserik ez pasatzeko. Sartu zen urtsintxa sasi artera eta arantzen artean 7 masusta hartu zituen. Bere zulotxoan gorde zituen, ezkutuan eta esan zuen. Badauzkat nire zulotxoan. Urtsintxak esaldi amaitu aurretik, zulotxoa ixten eta ixten hasi zen. Ezpaitzen benetan urtsintxaren zuloa, baizik eta hartz handi baten ahoa. Eta hartzak esan zuen. Badauzkat nire tripa handian, sagar bat, 2 piku, 3 intxaur, 4 eskur, 5 gaztaina, 6 perretxiko eta 7 masusta neguan goserik ez pasatzeko. Eta hori esan da, hartza bere kobazuloan sartu zen, negua lozorroan pasatzera. Urtsintxa gaixoa
ezer gabe geratu zen. Baina langile nekaezina zenez, zuhaitzetan gora eta zuhaitzetan behera hasi zen janaria biltzen, neguan goserik ez pasatzeko. Sagar bat, 2 piku, 3 intxaur, eta oraingoan zulotxo egokian gordeko zituen denak, ezkutu-ezkutuan. Gustatu zaizue? Eta zuek, urtsintxaren lekuan, zer egingo zenukete? Horrenbeste lan, horrenbeste ahalegin egin, eta gero galdu ondoren etxi egingo zenukete? Ala berrezekin?